Kaixo Gremlins, gaurko klasean Erdi Aroari buruz hitz egingo dugu, Iberiar penintsulako Erdi Aroari buruz. Konkretuki, garai horretan sortu ziren orden militarrei buruz. Erdi Aroan, kristautasunaren beste toki batzuetan bezala, Iberiar penintsulan orden militar autoktonoak agertu ziren. Beraz, Iberiar penintsulako orden militarrak errekonkista deituriko prozesuan jaio ziren. Hori esan nahi du, orden militar hauek erakunde erlijioso militarrak bezala jaio zirela. Orden Iberiar hauen sorrera eta hedapena Ebroren eta Tajoren hegoaldeko lurraldeak okupatu ziren fasean gertatu zen. Hori dela eta Mantxako, Estremadurako eta Iberiar sistemako eremu horietan egoteak birpopulatzearen ezaugarri nagusia markatu zuen. Oso interesgarria da nobleen familien papera orden militarretan. Azken finean, noble familien artean orden militarren ezarpen soziala oso esanguratsua izan zen. Hamabigarren mendean Leongo eta Gaztelako koroetan Kalatraba, Santiago eta Alkantarako ordenak sortu ziren. 14. mendean Aragoiko koroan Montesako ordena sortu zen. Arabistentzat, Iberiar penintsulako kristau orden militarren sorrera ribat musulmanetan inspiratuta egon zen. Ostera, beste historialari batzuetan ustez, bere agerpena erlijiotasunez tindatutako hermandadeen eta kontseju milizien egite prozesu baten ondorio izan zen. Hauek, konzentrazio bidez, orden handia sortu zituztelarik almohade boterearen aurkako borrokatzeko ahalegin posible guztiak eskatzen zituen une batean sortu ziren. Behe Erdi Aroko krisiaren garai zurrunbilotsuaren ondoren non ordenetako maestre handiaren kargua aristokraziaren, monarkiaren eta balidoen arteko eztabaida bortitzen zedezen, Fernando Katolikoak 15. mendearen amaieran horiek politikoki neutralizatzea lortu zuen, kargu hori bere pertsonan bateratzeko aita santuaren kontzesioa lortu baitzuen. Ordenak behin betiko Hispaniar monarkiako erregei gehitzea 1523. urtean lortu zen, Carlos Lehenengoaren agindupean koroak ordenen kontseiluaren bidez administratzen zituelarik. Kalatrabako ordena lehenengoa izan zen, Gaztela erresumako herri horretan 1158. urtean sortua. Ondorengoa Santiagoko ordena izan zen, Leongo erresuman Kazeresko hirian, 1170. urtean. 7 urte beranduzeago, 1177. urtean Alkantarako ordena konfirmatu zen aita santuak egindako bularen bidez. Hasiera batean San Julián de Pereiro deitu zen. Talde honetako azkeneko ordena Montesa ordena izan zen. Bere antolaketa edo estruktura ez da hain zaila ulertzea. Goikaldean maestrea zegoen. Bera zen ordenaren autoritate gorena, botere absolutuarekin. Honek botere absolutua zeukan arlo militarrean, erlijiosoan eta politikoan. Baina nork aukeratzen zuen maestrea? Kasu honetan, kontseilu bat aukeratzen zuen. Eta kontseilu honek 13 fraidez osatuta zegoen. Maestreren kargua biziartekoa zen, eta hil ondoren kontseiluak ordenako prior nagusiak deituta berria aukeratzen zuten. Jakina, maestrea kargutik kentzea posible zen, agindurako ezgaitasunagatik edo jokabide kaltegarriagatik. Beraz, laburbilduz eta ikusi dugunez, orden militarrak oso garrantzitsuak izan ziren Erdi Aroan Iberiar penintsulan, konkretuki errekonkista deituriko prozesu horretan. Kontutan eduki, garai horretan errege-erreginek ez zeukatela armada propioa.
eta arlo horretan noblesia edo beste instituzioengan dependentzia zeukan. Kasu honetan, orden militarrak. Gaurko klasea gustatu baldin bazaizu, badakizu sakatu like eta suskribitu. Agur!